beraz, politera, filosofia egitera joan ginenean, hasi nintzen ni Euskal Herria deskubritzen, Euskara deskubritzen, eta mundu hori, eta Arturo Campion irakurriz, eta entusiasmoa handiz, eta gero, nik ez dakiz zergatik beti oso arkitekturak beti interesatu nahi, eta orduan hango Oliteko Elizak, San Pedro eta Santa Maria la Real, eta batez ere Gaztelua, orduan total ruinatan zegoen, eta gainera abandonatuta, nina horretzen kasurik, eta nik uste ezagutzen nuela inguru horietako ondoena neuk, ze ostegunero, arratsaldea libre izaten genuen, han ibiltzen nintzen, atzera eta aurrera, bastara horiek ikusten, eta hori, eta gero Campion irakurriz, han egon zela preso ez dakitela, hango zea princesaren bat, edo neuk imaginatzen dituen, un egon behar zuen, eta denak. Bueno, ni entusiasmatu nintzen, garai bateko Nafarroarekin, Nafarroako konkistaren arazoak, neu personalki mindu ninduen, Nafarra bezala hasi nintzen sentitzen, neure burua eta hori da nire historia. Euskal mundura etortzea, eta poesiara etortzea pizka bat hori da. Bueno, gero, baina nik hori dana oraindik ez dituzte politikoki konstiente nintzanik, ze seguro garai berean espainolista nintzala. Ze ala ezitakoak ginen, eta ez neukan beste gauzarik buruan. Ez dakit, hor kruze hori, espainola sentitzen nintzen, espainola, eta ez, gainera, Espainiako historiarekin eta literaturarekin eta identifikatzen jarraitzen nuela, ze gure formazioa hori zen. Eta, nik oso gustora irakurtzen dituen autore batzuk, teatro espainolekoak asko, eta Quevedo, entusiasmo infinito bat egin. Quevedo zalea izan naiz, ez dakit noraino, bere forma guztietan, inkluso bere obra zozoenetan ere, teologiakoak eta dauzka, baina idazle mortala da, Quevedo da, nik ez dakit beste bat, alakorik daukaten espainole. Eta du, arantzazua, amaiko urte egin 10. Martxoan 10 urte egin, eta irailean Arantzazura joan, 10 urterekin. Martxoan urteak betetzen ditu dalako, eta kursoa irailean hasten